Nik uste neurri batean bai, invisibilizatu egin du Euskaldunen papera, izan ere garaiko Euskaldunak oso posizio, ez dakit berezia, baina nolabait posizio bikoitz batean zeuden, ez? Izan ere zeuden integratuta jada Espainiar Inperioko koordenatuetan edo ardatzetan, baina aldi berean ez ziren gainerako Espainiarren modukoak, ez? Nolabait diferenteak ziren, zezkaten badidez egitura politiko diferenteak, hizkuntza, kultura diferentea zekaten, posizio ekonomiko nahiko berezia zuten, privilegiatua, orduan. Claro, da pixka bat, txanpon baten bi aurpegiak, ez? Ukaezina da Euskaldunek paper garrantzitsua jokatu zutela Imperio Espainiarraren zabalkundean, baina aldi berean ere nolabait, Euskaldunak munduratzen direnean inperioan zehar eta inperiokirekin batera, ikusten dute badaudela zenbait ezaugarri Euskaldunei esleitzen zaizkienak, adibidez Euskaldunaren gaztelania traketxa askotan burla objektu da, Euskaldunaren hidalgia unibertsal hori ez da hartzen edo noblezia barregarritzat hartzen da eliteen zirkuluetan, orduan nolabait Euskalduna zegoen bere identitatea edo bere diferentzia hori legitimatzeko behar batean. Eta hain zuzen ere, pixkat behar horrekin sortzen da, mugimendu apologista eta bar, dena instrumentu bat, kultura edo euskal diferentzia hori instrumentalizatu egiten duena, hain zuzen ere, imperioan posizio hori berresteko edo hobetzeko edo mantentzeko. Eta orduan da hori, pixkat bi aurpegi dituen txanpona, horri esker egia da euskal kultura edo euskal diferentzia instrumentalizatu egin zela, baina aldi berean ere esan daiteke nik uste hori izan dela ere, horri esker ere euskal diferentziak iraunarazi duela mendeetan zean, ez? Orduan badaude hor bi esatean bezala un arma de doble filo.